Nik atzeago ingo detu haindik. Oain dala maika urte, Iñaki Ubatukoa. Erraustegiari ez esatetik, bestelako etorkizun bat eraikitzeko determinazioz, hondakinen gaiari heldu geniolako, amaika urte. Ta ez du euri gutxi egin, garai hontan hainbeste euri egiten duen hontan. Eztabaida lokazten ahalegindu ziren lehen egunetik. Hori ondo dakigu 2007an alkatetzetara iritsi ginen asko. Iñaki bera, Aitor, Xavier Mikel, Pedro batzuk hemen ikusi ditut eta honi neu. Hasieratik ohartu ginen, eztabaida ez zirela, hondakinak. Eztabaida beste bat zela. Eta gutxi batzuen interesen mesedetan, kosta ala kosta, errauste planta eraiki nahi zuten haiek, edozer egingo zutela, lehenik herritarrei eztabaida eta erabakia ukatzeko, eta bide batez, guri edozein erabaki hartze oztopatzeko. Adibide xume batekin adierazi nahi nuke, ez dela soilik erraustegiaren erabakia izan, beste asko ere izan direla tartean. Kasu, Hernaniko atezatekoa jartzea galerazteko epaitegietara Deniz Itxaso jo zuen. Orduan, Donostiako zinegotzia, orain, Iñaki eta Ainhoa, kontu epaitegiaren aurrera eraman dituen pertsona berbera. Horrek erakusten du zein den afera. Iñaki eta Ainhoa ez dira epaituak izan erabaki oker bat hartzeagatik. Alderantziz, denborak erakutsi baitu zuzen jokatu zutela, zuzen jokatu genuela. Errauste planta gaindimentsionatua zegoela, horregatik ari dira gaur egun txikiago bat eraikitzen eta ez beste zergaitik. Barkatzen ez digutena da, eta esan dezagun garbi, erabakiak hartzea da. Ez digute barkatzen, herriari agindu bat eman, hauteskundeak irabazi eta agindutakoa betetzea. Gauzak bestela egin daitezkela sinistu, jendearen babesa lortu eta egiten ausartzea. Horregatik, saiatu ziren ondoko herrietatik beste on erabakiak baldintzatzen. Udalenak ziren eskuduntzak beraien kontrolpean zeuden erakunden esku uzten. Eztabaida eta erabakia, beti ere legearen izenean, komeni zitzaien tokian hartzedin eta gehiengoak beraiek zituzten tokietan har zitezen. Hori ere gogoratu behar da. Hori izan zen jokabidea lehendabiziko egunetik, batzuk oso presente daukagu. Interes batzuk, interes zehatz batzuk, nola edo hala defendatzeko, goseak eraman zituen, hemen esan den bezala, hauteskunde bezperan, dena lotua eta aldatu ezintzela usteko ahaleginean, Schwab famatu haiek barnebiltzen zituen akordioa sinatzera. Zera pentsatzen baizuten, konbentzituta zeuden, Bildu diputazioa gobernatzera iristen baldin bazen eta esandakoa ausartzen baldin bazen, hori galarazi egin behar zutela aurretiaz. Eta horregatik, lehen egunetik, hauteskundeak irabazi eta zilegitasun demokratiko osoarekin agintera iritsi ginenean, herrialdeko botere ekonomiko, politiko eta mediatikoek eraso bortitzari ekin zioten. Horretan murgildu ziren eta etzuen agintaldi osoan erasoaldi horreketenik izan. Indar guztiak jarri zituzten giroa lokaztuz ezer aldatu etzedin inposatu nahian. Berdin zitzaizkien herrialdearen interes ekonomikoak, herritarren iritzia, baita osasuna bera ere. Gauzak zeudenean geratu behar ziren. Eta hain zen bortitza, gogoa eta interesa, mendeku gosez, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE eskutik aritu zirela. Mehatxua, mehatxuaren atzetik, atzera egingo genuenaren ustean. Eta garbi esan nahi diegu, uste dut esan beharrik ere ez daukagula, egindakoak demostratzen duela, jai dutela jokabide horrekin. Guk badakigu, zenbait akats egin ditugun, autokritikari ez diogu beldurrik, kontu honetan eta beste askotan egin ditugu akatsak, baina asmatu ere gauza askotan asmatu dugu, eta eztabaida erdigunean jarri dugu, eta eztabaida beste parametro batzuetan ematen ari da. Eta ez hori bakarrik, zerbait ezingo digute inoiz leporatu. Ez ditugu gutxi batzuen interesak defendatzen. Ez dugu dirua, kutxa, horretan eskua sartzen. Gure ikuspegia Gipuzkoarentzat eta Gipuzkoarrontzat egokiena dena egiten dugu. Agindu eta egin
asmatzen dugunean eta okertzen garenean, baina garbi hitz egin da eta zer egingo dugun esan da. Horrela ulertzen dugulako guk politika, horrela aritu ziren Iñaki eta Ainhoa, eta ez dute horregatik epaituak izatea merezi, alderantziz, esango nuke. Zintzo, aritu dira, inoiz ez dira beraien mesedetan aritu denon onerako erabakiak hartu izan dituztenean, baina batzuk orain larrutik ordain dezaten nahi dute. Herri hau, Madrilen joera totalitario eta ukatzailea areagotzen ari donetan, herri bezala defendatu beharko genukeenean, eta horretarako garaiak inoiz baino presenteago dauden honetan, batzuk nahiago dute eraso horren babesle ari direnen eskutik, bi euskal herritar Madrilgo epaitegi baten eskuetan utzi. Saiatu dira, kosta ala kosta nundik edo handik, nondik zigortu bilatzen, baina ez dute zirrikiturik aurkitu. Kontu epaitegiak berak ere, erabaki okerrik ikusi ez, eta artxibatzeko asmoa zuen, beraz ez ahaztu inork, hemen benetakoa bultzada politikoa dela, ez dela epaitegietako bultzada. Batzuk tematuta daudelako gauzak aldaezinak direla erakusten eta horretan ari dira. Azken batean, Iñaki eta Ainhoaren kontra egin dute, baina gutako edozeinen kontra egin zezaketen. Kontua bat eta bakarra baita. Gu guztioi mezu argi bat zabaltzea. Nahi baduzue hauteskundeak irabaziko dituzue. Herritarrei aurkeztutako programa batekin egingo duzue. Gobernu agintera iritsi zaitezkete, baina ez duzue boterea, gauzak ezin dira aldatu, beste batzuk erabakitzen dugu. Hori da, suapak denon diruz, angulak janda, ospatu zituzten haiek, zabaldu nahi ziguten mezua. Eta errauste planta gelditzearekin besteak beste, ziurtzat zuten hori, zalantzan ikusi zuten, urduritu egin ziren, etzeuden galtzera ohituak, negozioaren atzean dauden interes ekonomiko indartsuak asaldatu egin ziren eta hoien mesedetan ari dira mendeku gozez. Guk argi esan nahi diegu ordea beste zerbait. Orain artean bezala interes orokorra lehen esten jarraitzeko asmoa dugula. Herritaren zerbitzura etorkizunez berdin justuago bat eraikitzeko ahaleginean tematuko garela, gu ere tematila bai gara, hemen dagoen batek nahi askotan esan izan didan bezala, eta hori adierazteko moduak bilatuko ditugu. Eta hori adierazteko modu bat ere bada gaur, Iñaki eta Ainhoari gure babes osoa ematen diegula esateko, gu ere beraien erabakien parte garelako. Gora Iñaki eta Ainhoa!